Bueno, arratsaldeon, lehen da bizi izan pixkat urduri nagola, aldagelak ohitutako aldageletan, baina holako txarlak ematen gehiegi ez, eta urduritasun pixka badago, baina bueno, eta gainera ponentzia erderaz azaldu eta euskeraz egin beharra, bueno, a nola ateratzen da. Segurazki erderakada batzuk sartuko ditugu gure euskeran, barkatu aurrez, ja, baina bueno, eta txarla honen helburua da batez ere, hasieran izango dugu teoria zatitxo bat edo, teoria hori kosetxa propia erderaz esaten den moduan da, debatible totalmente, discutible totalmente, eta gero batez ere izango da, txarla gongo da oinarrituta egunerokotasunean urte hauetan bizi izan ditugun esperientzia eta gestio desberdinetan, bai? Orduan hortaz oinarrituta egongo da, eta bueno, lasai, sartu, bale? Eta bueno, txarlaren izenburua jartzeko orduan, esan lehenengo txarla honen jatorria zegoela herramientas psicológicas en la gestión de un vestuario de un jugador, bai? Baina, bueno, txarla hau moldatzen joan naiz baita ere urten pasahala, eta, bueno, ikusiko duzuen bezala, hitz egingo du psikologiataz edo jokalari edo aldagela bateko gestio psikologikoetaz, baina baita ere beste eratako gestioetaz, bale? Eta horretaz, bueno, hasteko, esan niretzako privilegio badala eta ohore badala, eta ez nuen espero, uste nuen 16 lagun nuen buruan ikusiko nituela hemen, eta derrepente 60 lagun ikustea, oraindik eta ohore handiagoa, hemen zuen aurrean zutik egotea. Jende askok, segurazki, Josu, Mikel, eskerrik asko esango dizuegu gonbidatzeagatik, eta nik eskerrik askoz gain zorionak eman nahi dizkizuet. Egiten ari zareten lanagatik, eta bide batez euskarari ematen diozuen bultzagatik ere zorionak eman, ikusten da, reflejatzen da, naiz eta Gijonen egon egiten ari zareten lana, eta eskerrak emateaz aparte, zorionak, bai? Egiten ari zareten lanagatik. Eta gainera aurreko urtean Josu pixkat sakonako ezagutzeko aukera eduki nuen Madrilera bidaia batzuk batera egin genituenez, eta poste naiz hain ondo joatea zuei dena eta Gipuzkoar eskolari horrela ondo joatea. Beste guztioi esku honetan gaudela uste dut. Eta, bueno, esan dudan moduan, hemen azalduko dudan guztia nire ogure eskuetatik aterakoa da, hemen ez dago parlebaz edo deskartesik, erabat eztabaidagarria, erabat zalantzagarria, eta, bueno, txarla hau sortzen da, azkenengo 15-20 urteetan izan ditugun, venga, Mikel, animo, izan ditugun esperientzietan oinarrituta, bai? Hasieran esan duan mozuan teorika txikat izango dut, eta gero pasatuko gara alde praktikora gehiago. Eta, bueno, gaur egun esportinen nagonez, esportini ere eskerrak eman, txarla hau emateko eman didan baimenagatik, bale? Bueno, aldagela edo jokalari baten gestioan nik uste dut gauza desberdin asko daudela, ezta? Teknikoak, taktikoak, fisikoa, psikologikoa, baina nik uste dut puntu garrantzitsuenetako bat taldea dela, ezta? Eta taldea gestionatzeko orduan nire ustez behintzat 3-4 elementu daude oso azpimarragarriak edo ezinbestekoak kontrolatu behar direnak. Bat, taldea eta jokalaria motibatua egotea. 2, taldea eta jokalariak zuzenbide bat eukitzea, edo direkzionatuta egotea denak batera, eta taldeak eta jokalariak espiritu bat behintzat aman komunean izatea, bai? Lehenengo puntua ikusten duzuen moduan motivazioataz hitz egitea da. Nik uste dut hemen denboraldi amaieran ikusten direla, ez? Talde batek ja sailkapenean zerbait ez badu jolasten, talde horren entrenamentuen kalitate askotan bajatu egiten da, ezta? Orduan, motivazioa nik uste dut ezinbestekoa dela
helburu bat eukitzea eta helburu horrekin motibatuta egotea talde batek eta jokalari batek, nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta bueno, motivazioetaz hitz egingo dugu pixka, definizioa, importantzia, sailkapenak eta bar, nik izan ditudan esperientzia batzuk, eta bueno, gero bukaeran baita ere, bueno, konpartitzea gustatuko litzaidaken egoera batzuk gustatuko litzaidake zuekin konpartitzea. Motivazioarekin zerikusirik ez dutenak, baina bai gestioarekin, bai? Motivazioaren definizio akademikora joaten baldin bagara, ikusten dugu mugimenduarekin daukala zerikusia eta motivazioa dagoela definituta aquellas cosas que impulsan a un individuo a llevar a cabo ciertas acciones y cumplir los objetivos planteados. Bai? Hori da motivazioaren definizio akademikoa, bai? Eta nire ustez, oso garrantzitsua jokalari batetan eta talde batetan. Jokalari batek edo talde batek motivaziorik ez baldin badauka, hor ja nire ustez gauza asko joaten zaizkigu eskutatik, bai? Eta bueno, berarekin lotuta dauden hitzak dira, mugimentua, helburua, beharra, interesa, bai? Eta niretzako garrantzitsuena, definizio ez akademikoa, zer da motivazioa? Nire ustez gure bizitzako gasolina. Guk ohetik jaiki eta motivaziorik ez baldin badugu zerbait heltzeko, gasolinerik ez baldin badukagu, ez gara gu izango eta ez dugu errendituko behar adina, ez entrenatzaileen bezala eta ez jokalari edo lider moduan eta talde bezala ez da ere gutxiago. Hori da, beti jartzen dute adibide bat, ez da? Autopistan basoaz zu zea panda txiki batekin, agian gurutzatzen duzu, pasatzen duzu autopistan, kotxe bat de alta gama, Porsche bat, eta geldirik. Gasolinari gabe baldin badago, kotxea ez doa, pertsona ez doa. Orduan nik esaten dut, pertsona batek motivaziorik ez baldin baduka goizean jaiki eta zerbaiti heltzeko, egun guztia edo ibilbide horretan mentzat rotondan bueltaka ibiliko dela, baina ez duela aurrera egingo, ezta? Orduan nire ustez oso garrantzitsua da eta leheno jarri duan adibidea jartzen dut, ezta? Denboraldi amaieran, talde batzuk iristen dira ja azkenengo 3-4 jardunaldi, ezer jokuan ez dutela. Normalean, talde horien asteko dinamika aldatzen da. Ez dagoenean zer lortu ez dagoenean sailkapenaren aldetik edo puntuen aldetik edo golen aldetik edo zerbait ez daukagunean, helburu bat ez daukagunean, motivazioa jaisten da eta asteko dinamika eta entrenamenduak galtzen dute, ezta? Eta bueno, nire ustez hori bentsat oso garrantzitsua da motivazioaren motivazioa, ezta? Sailkapen desberdinak adinaren arabera, nik uste dut oso desberdina dela 10-12 urteko jokalarien talde bat entrenatzea edo helduen talde bat entrenatzea. Adinean, hasieran, 12 edo 14 urteko infantile edo alebin talde bat baldin badaukagu gure esku artean, segurazki motibatu beharrik ez daukagu beraiek. Beraiek etorreko dira motibatu eta beraiek segurazki gu motibatuko gaituzte entrenamenturako. Baina adinean aurragoazen neurrian edo hogei edo seniorrak entrenatzen ditugun neurrian ikusiko duzue, segurazki jai bizitzen ari zarete, motivazioa taldeak edo liderrak motibatu beharra taldea bere garrantzia handitzen da, ezta? Adinean aurragoazen neurrian motivazio horren beharra handitzen da, ezta? Baita ere, temporadaren unearen arabera. Normalean, aurre denboraldian edo lehenengo partioetan taldea dijoa bum, ezta? Bueno, hasieran daude rose gutxiago, gero roseak agazten dira, segun helburua nola dijoa zen taldeko dinamika nola den eta abar, hor ikusten da, entrenatzaileak edo talde teknikoak sartu behar izaten dituela beste gauza batzuk, hasieran zegoen goze hori mantendu dadin, ezta? Zu hori, txispa hori mantendu dadin, egin behar diren gauza desberdinak, ezta? Orduan, normalean, aurre denboraldian edo hasieran, talde berria delako, zerbait berriaren aurrean gaudelako, zerbait lortu nahi dugulako batera, rose gutxiago ditugulako eta abar, motivazio ez dago hainbeste motibatu beharrik. Denboraldia aurrea doan neurrian, entrenatzailea edo talde teknikoak taldea motibatu beharra handitzen da normalean baita ere. Eta, hori da, pretemporada o denboraldi amaieran, ez da?
Eta baita ere, jarraituz denboraldiarekin, unearekin, motivazio eta unearekin, nik uste dut garrantzitsua dela kontuan izatea ze helburu markatzen dugun adibidez denboraldia hasi aurretik. Presemanal partido, bai? Gero, astean zehar ze helburu markatzen dugun ere oso garrantzitsua da. Eta partiduaren egunean ze helburu markatzen dugun ere, nik uste oso garrantzitsua dela. Orduan, helburu hauek markatzea eta ondo eukitzea eta ondo argi eukitzeak, nik uste dut laguntzen duela taldea dinamika honea ematen eta motibatuta egoten, bai? Talde bat edo jokalari bat motibatzeko orduan modu desberdinak daude. Modu zuzena dela hitza aurrez aurre, entrenatzailea edo entrenatzaileak eta jokalari edo jokalariak aurrez aurreko hitza, bai? Alkarri begitara begira hitz egiten ditugun gauzak eta modu ez zuzena, ezta? Nik uste dut hor egon zela 21. mendearen hasieran bun handi bat, esaldiak aldagelan jartzea, argazkiak aldagelan jartzea, bideoak aldagelan jartzea, eta abar gaur egun kasik hasieran hau bideo bat aldagelan jartzearena, gero ikusiko dugu bat, jarri duguna, norbait agertuko da. Orain ematen du gauza logikoa dela, ezta? Baina 2006-2007 urtean aldagela batetan bideo motibagarri bat ikustea, etzen ohikoa. Bai, nik uste dut hor Guardiolak Bartzelonarekin Roman, Manchesterren kontra zela uste dut, finalean jarri zuela La Conquista de Roma partidua saltatu horretik aldagelan famatu egin zen eta horrekin, eta egon zan bun bat, baina nik uste dut konstante izan behar dugula, orain dela urte asko ez arte, adibidez bideo bat jartzea taldea motibatzeko, etzela gauza ohiko bat, ez da gaur egun baden orduan. Modu direktoa edo zuzena, aurrez aurrekoa, hitzez hitz jokalari eta entrenatzaileak eta jokalariak, eta ez zuzena, ez da bideoak, esaldiak, irudiak, musika, ez da, hemen ez dut jende asko ikusten adinekoa, baina orain dela urte batzuk aldagela bat eta musika jartzea, porribituta zegoen. Disiplinak ez zuen usten musika jartzea. Gaur egun 14 urteko umeak dijoaz bere baino altaboza handioarekin eta musika entzuten, baina orain dela 15 urte hori etzan ohikoa. Bai? Eta dena guztia dauka azken finean motivazioarekin zer ikusia, ezta? Claro, egoera, taldea edo jokalariaren egoera positiboa izan edo negatiboa izan, gestionatzeko orduan edo motibatzeko orduan, denok egon nahi dugu egoera positiboan, ezta? Egoera positiboan gaudenean taldea motibatzea edo taldea zuzentzea edo egoera negatibo batetan gaudenean ez da berdina. Eta nik uste dut entrenatzaile moduan errekursoak izan behar ditugula bi moduetan gaudenean motibatzeko eta taldeari heltzeko, bai? Askoz errezagoa da, nik bizi izan ditut egoera politetan edo egoera positiboetan motibatzea, baina, negatiboetan ere egon behar da hor esaten den moduan al pie del cañón, eta, jakin behar dugu baita, ezta? Eta lehengo elementu bat, orain pasatuko gara, tresna desberdinak, ezta, motibatzeko. Eta nik uste honi, etzaiola ematen behar adina garrantzi eta eman behar genioke. Eta nik azkenengo Irunen izan nuen, Iruneko norbait badago hemen, ikusten dut. Esperientziak, hau aurretik neukan jarrita, baina oraindik eta argiago jartzen dut, ezta? Denboraldi hasieran klubak lehendakariaren gandik hasita eta azkenengo arte, azken jokalaria, azken garbitzaileak arte, ez baldin badakigu taldearen helburua zein den urte horretan, ez baldin badakaigu kontuz. Eta honekin nik uste dut, askotan hasten galera entrenatzaileok, trena hartu dugu eta bagoaz, ezta? Baina hau da, filosofiatzearena, gure taldea zein da, gure taldeak ze helburu du, eta helburu horren bila joan behar dugu, edo ez jakitea zein helburu den, edo kontrako iritziak baldin badaude kluaren barruan, kontuz. Bai?
askotan presidenteak, edo klubak, edo zuzendaritzako kideak gora etortzen dira. Eta beraiek abonu kanpainarekin pentsatzen dute, eta esaten dute, nola jarriko dugu helburu bezala salbatzea. ¿Está? Si decimos objetivo salvarnos, ¿quién se va a hacer socio? Hay que pesar a lo grande. ¿Está? Una luki. ¿Es? Hay que pesar a lo grande, ¿está? Orduan, hor sortzen dira tirabirak. Horregatik nire ustez oso garrantzitsua, klubaren barruan gauden guztiok eta talde horren barruan gauden guztiok edo inguruan lana egiten dugun guztiok, helburu real bat eta aurrez determinatutakoa jartzea. Bai? Eta gero ikusiko duzu, edo igual me estoy viniendo arriba, eta oraintxe bertan ikusiko dugu Mikel bideotxo bat, ze garrantzia ematen didoan nik honi. Eta esaten dut, Irunen ere azkenengo esperientzian, aurredo moralditik usaitu nuen nik, ze gertatu ziteken, bai? Aurreko demoraldea 21-22 uste dut bukatzen dugula primera refen playoffentik, azkeneko jardunaldian playoffa jokatzeko aukerekin, puntu batetara. Bukatzen dugu nire ustez kriston demoraldia egin da, nire iritzi apalean. Karo, batzuk berriak ziren klubbean, lehenengo urtea, dana zoragarri, eta handik astebetera, berak badakit horregatik esaltzen dute. Egunkarian, horrelakoa, diario asko, Gipuzkoan gehien irakurtzen dena, el objetivo es playoff. Hurrengo urtean. Nire ezagun batzuk, futbol munduan dabiltzanak, WhatsApp, ikusi ez esan duen lehendakariak, ikusi ez esan duen. Esan nuen, kontuz. Objetivo playoff. Hau da, nire ustez zen helburu bat, realitatetik at zegoena. Etzen gure realitatea. Eta nire oinarritzen nintzen datuetan. Gure presupuestoa izango zen, igual 13 edo 14 gana. Sare sozialetan azkenak ginen. Sozio kopuruan azken bigarrenak ginen Duxekin batera. Jendea zelaira ematen, azken aurrekoak baita ere Duxekin batera. Helburua playoffa? Zer dago hemen, aurreko urtea ona izan delako hurrengo urtean? Eta hor, helburu bat amankomuna ez baldemago, argi eta garbia taldearen inguruan dauden guztien artean, arazoak. O helbururik ez jartzea, arazoa. Edo helburua denena berdina ez baldin bada, arazoak. Bai? Eta hau da, kontestua, berriz jartzen dut. 2021-22, Real Union, azkenen jardunaldian playoffetik puntu batetara gelditzen gara, 6. edo 7. bukatzen dugu. Elkarrizketa, helburua playoff, nila kapitainekin hitz egin da. No me huele bien, zergaitik helburua playoff 14. presupuesto baldin daukagu. Pun. Normala, kazetariak ikusten baldin badu, elkarrizketa, mister, objetivo playoff, pun. Bai? Ba hori ez, askotan ikuste dut, talde baten pretemporada bat, edo pretemporada hasi aurretik klubarekin hizketan gaudenean eta gauzak argi ez lagatzea, edo beste batzetan ez filosofeatzea honen inguruan arriskutsua dela. Hau da, helburu liren esan dugu zela, helbururik ez jartzea arriskutsua. Eta helburu desberdinak baldin badaude taldearen inguruan arriskutsua baita ere. Bueno, ez dakit deno bakizue demoraldia nola bukatu zen, ez, arrezkero nola gabiltzan, ez da, Real Unionen. 2 urte, salvados por la campana esaten den moduan, ez da. Da ez doa medaia jartzatik orduan usaitzen nuelako nik zer zetorren. Baina uste dut egin behar dugun ariketetako bat dela mailan jarri eta hitz egin ze helburu markatu behar dugun. Eta hori izatea reala, lorgarria eta predeterminatua, aurrez jarria, bai? Zati bestela ondoren etorri daitezke gora berak, hau esan genuen, hola gaude, ura esan zenun, eta oinez gai betetzen, eta bar, ez da orduan, nik uste garrantzitsua tema hori, behintzat, helburu hori aurrez jarrita izatea, bai? Hor jartzen du Real Unionekoa, edo beste bat, ez da denboraldi
bainat parten zen. Ez da denboraldi hasierakoa. Baina lagun honaken 2007-2008 urtean helburua hasieran salbatzea zenean eta 8 jardunaldi faltan salbatu da geundenean, playoffa lortzea aukera bazan. Eta gure artean hitz egin genuen. Playoffa lortzen baldin bagu, bienvenido sea, ezta? Evidentemente, azkeneko 8 partiotatik uste dut bakarra irabazi genuela. Urrengo urtean, 8-9an, aurreko urteko esperientziarekin, egoera berdina. Urte hasierako helburua, salbatzea. Salbatuta ginen, 8 partidu jardunaldita gero, eta da lan hitz egin zan, eta etzan esan, todo lo que venga, bienvenido será, no. Lortu aldugu eta lortu behar dugu. Kasualidadea, aldagelan hitz egin zan, eta lortu zan playoffa. Txapelketa lortza ere bai. Baina orduan, helburuak markatzea eta helburuen bila joatea, nire ustez behintzat oso garrantzitsua. Eta esportinena hor aipatzen dut baita ere, Lukirekin ere izan dut kafetxo bat edo beste hartzeko suertea azken aldian, eta aipatzen nion, ezta? Adibidez, eta leno Sabir ere bai, ezta? Antzeman dudan aldeetako bat, hemen Gipuzkoan realean futbol basean edo esportinen futbol basean helburua markatzerako orduan emaitzari ematen zaion garrantzia da. Bai? Bizitzen ari naizenagatik esportinen edo Asturiasen emaitzari futbol basean, orain ari naiz futbol basean, izugarrizko garrantzia ematen zaio. Nik uste hemen ez diogu, nire ustez ez luke hala izan behar, kasu horretan ez luke hala izan behar, eta komentatzen nuen. Astero, El Comercio Asturiaseko egunkaria, hemen dela Diario Baske, Bozento taldekoa, Diario Baskoren rama berdinekoa, astero daude futbol basearen inguruko artikuluak. Eta artikulu horiek normalean bagizu zertarako izaten diran. Zorionak eta eskerrik asko mateko ez. Egurra. Da futbol basean, Futbol basean eta egurra. Eta aipatzen duen hori helburuekin lotuta, ezta? Eta orain, filosofiatzeko garai honetan, ikusten da, bai, zuzendaritzatakoen aldetik ere, ascender, ezta? Osea, helburu garbia, konkretua, lortu daitekena, edo ez, 3 urte lortu gabe. Ez da erreza izango, 3 urte lortu gabe baldin badago, ezta? Baina bai, ikusten duela diferentzia, hemen eta hango futbol baseetan, Reala Sporting, diferentzia hori, ezta? Baita ere presio alakotxa da, Kirol zuzendarien izenak, ia egunero egunkarietan. Eta emaitza txarra baldin badago, egurra. Orduan, karo, zure izena emaitza txarra baten ondorioz agertzen baldin badago lortu nahi duzuna emaitza da, ezta? Nire ustez, kasu horretan futbol basean gaudela oinarritu izan da, jokalarien desarrolloa bilatu beharrean asko emaitzarai begira. Eta hori nire ustez akatsa da, baina jarri nahi nuen hemen baita ere, nire ustez filosofiatzeko orduan, orain gauden garaia, ekaina uztaila, taldeak egiteko orduan, talde teknikoa egiteko orduan, oso garrantzitsua helburua markatzarena. Pizkat luzatu naiz horrekin, baina honik uste dut pena merezizula. Beste bat, entrenatzailearen mezua eta bere gorputzarekin esaten duena taldeari. Bai? Osea, zure mezua bat baldima da eta zure gorputzak beste bat badio, te pillarán, primer día igual no, el segundo día te van a pillar seguro. Zure egia esaten ez bazarari, jokalariak harrapatuko zaituzte, ziur. Orduan, zure entrenatzailearen mezua eta jokabidea egunerokotasunean pareko joan behar dira, eta nik uste dut oso garrantzitsuerak direla taldea motibatuta izateko, ezta? Eta, hor ikusi duguna, ezta? Hau da, azkenean, entrenatzailearen mezua komunikabideen aurrean, nik zorionez, zoritxarrez ez dut izan komunikabide asko atenditu beharra, baina hemen zuetako batzuk, Carlos eta Bagit ziur baietz, jokalariek ez du maten esaten dute, yo no veo las redes sociales, yo no veo la rueda de prensa del mister. Denak irakurtzen dute, eta denak enteratzen dira, misterak zer esan duen prentsaurrekoan. Bestela hitz egin zazu jokalari batetaz gaizki, eta hurrengo gunean ate joka datorkizu. Denak, orduan,
hori ere, mezu hori ere, zuk prentsaurrekoan ematen duzuna, denak egoten dira adi, eta garrantzitsua da kontrolatua izatea eta motibagarria izatea taldearentzako. Motibagarria, lorgarria eta erreala, bai? Adibidez, Real Unioneko azaldu gulen, Real Unionen bazen beste garai horretan 2008-2009 urtean niri askoa deitu zian beste esaldi bat, ezta? Entrenatzaile batek prentsaurrekoan esan zuena Iñaki Alonsok. Real Unioni playoffean tokatzen zaio Cádiz, bai? Eta Iñaki Alonsok gero enteratu nintzen, ikusten zen helburu bat egin zela, ezta? Playoffean tokatzen zaio Cádiz, eta Iñaki Alonsoren mezua prentsa aurrekoan da, el Cádiz tiene un problemón, se llama Real Unión. Pun. Zer egin zuen bere talde motibatu errean, Cádiz motibatu. De hecho, gero eman zuten el gato, sari bat eman zuten Cádizen Iñakiri, eta bar, ezta? Orduan, honekin zer esan nahi dut, edo Guardiolak Bernabéun jokatu aurretik egin zuena, aquí eres el mejor Mourinho, pero yo te voy en el campo, nos vemos, eta prentsaurrekoan entrenatzaileak esaten duena eta adierazten duena, oso garrantzitsua da baita ere kontrolatzua da izatea eta motibagarria izatea, eta bere garrantzia du, bere garrantzia du. Nik zorionez gutxi momentu bizi behar izan dut komunikabideekin harreman hori, baina bizi izan dudana, bueno, oso garrantzitsua da. Eta esaten dizuetenean jokalariek, nik ez ditu sare soziala kontrolatzen, nik ez dut entrenatzailearen prentsaurrekoa jarraitzen eta bar, gezurra. Dena jarraitzen dute, eta kontrolatu behar da, prentsaurrekoan esaten dena, eta Guardiolak lortu zuena, uste dut 2 eta 6koaren aurreko egunean zela Bernabéun. Eman zuen prentsaurrekoa ere, jokalari jarri zituen ja, pero entxufatuta gurrengo partidurako ziur, eta hori izan zela punto importantetako bat baita ere. Bairen, motibatzeko orduan. Beste gauza bat, ikuste dut, hau normalean gertatzen dela emaitzak onak ez diren momentuetan, ezta? Normalean, ez luke ala izan behar, baina emaitzak onak edo emaitza jarraian lortzen ez ditugunean, denok pentsatzen dugu, inflexio puntu bat markatu behar dugu, o talde honek inflexio puntu bat behar du, ezta? Eta nik esperientziagatik, bizizan duan gauzagatik, hori egiteko, inflexio puntu hori markatzeko modu desberdinak daude. Eta normalean, baliagarriak esaten dira epe motz edo ertainera, luzera ez dakit. Bai? Partidua bukatu, hitz egitea prohibitu, astelena iritsi, kristoneko bronka montatzea aldagela barruan, inflexio puntu bat markatzeko, adibide bat, modu bat, rutina aldatzarena, ostra, ez dugu lortzen, zerbait aldatu behar dugu. Aste honetan padela egingo dugu, aste azkenera ez dugu entrenatuko eta ostiralen entrenatuko dugu, rutina aldatzea. Ez dut gehiegi sinisten horretan, zelaiko lanetan oinarritzen den horietakoa naiz, antzeko egoera batekin identifikatzea, aurretik bizi izan duzun egoera batekin identifikatu, orduan zer egin zenuten identifikatu eta hori plazaratu edo maigaineratu. Edo beste bat adibidez, hau ez dakizuen niretzako bentzez referentzietako bat Jose Luis Rivera izan da, eta Jose Riverak esan zian, behaek Lotina eta Bera Deporren zeudela egin zutela, ezta? 8 edo 9 jardunaldi irabazi gabe. 8 edo 9 jardunaldi. Eta esan zuetela elkarri, José Luis, estamos aquí porque Lendero es muy amigo mío o tiene mucha confianza con nosotros. Pero si es algún otro presidente, estamos fuera. ¿Qué haremos? 8 edo 9 partido irabazi gabe, lehenengo mailan. Da batak bestari esan ziola, ¿qué es lo que haría un entrenador nuevo? Si viene aquí un entrenador nuevo, ¿qué es lo que haría? Da galdera horri erantzunez, hasi zirela inflexio puntua markatu nahian ez da. Pues igual seguramente cambiaré de dibujo, o de sistema, o de forma de entrenar, o de planteamientos. Da hori egin zuten, inflexio puntua markatzeko. Bai? Berek kasu horretan, pasatu ziren 4-2-3 bat jolastetik, 5-3-2 bat jolastera. Eta beraien aldaketa horren oinarri egon zen,
beraiek galdetzea, ¿qué es lo que haría un entrenador nuevo que entra aquí ahora? Pues cambiar algo, seguro. Ba, hori egin zuten beraien galdera, eta aldatu zuten, eta oso ondo joan zitzaien, ezta? Orduan, beste inflexio puntu bat markatzeko beste modu bat, ezta? Esaldiak nik garai batetan asko identifikatu nintzen esaldi hauekin, aurten ere bai momentu batetan gogoratzen naiz, niri behintzat reflexiona eramaten haute, eta esaldiek esaldi pila bat daude, gaur egun esaten dut, esaldi pila bat, reflexionatzen zaituztenak, eta bueno, hor, cuando estás jodido, te agarras a cualquier cosa esaten den moduan, ezta? Eta batzutan, nik uste dut esaldi hauetara, niri lehenengo adibidea, eta gaur uste dut ona etorri naizela batez ere adibideak azaltzera, nire bizipenak azaltzera, izan zen baita ere urte horretan, Lagunak 8-9, aurreko urtean Valladoliden titulua ateratzen egon nintzen titulu nazionala entrenatzaileena, nivel 3, eta gindoazen bigarrengo bueltaren hasieran 6-7 partidu irabazi gabe. Eta Valladolideko lagun batek deitu zidan, orduan niretzako esan zidan, Aitor, caerse está permitido, levantarse es una obligación. Pum! Eta heldu zitzaidan onaino. Caerse está permitido, levantarse es una obligación. Eta hori trasladatu nahi izan nuen taldeari, ezta? Bueno, holako esaldi batzuetara lotzea eta zuk erabiltzea taldeari motibatzeko, altzatzeko edo gestionatzeko baita ere nik uste dut garrantzitsua dela. Norberari balio baldin badio, normalean horrek taldeari ere lagundu diezaiokelako. Bai, esaldi pila bat daude, bueno, ez naiz hasiko irakurtzen. Lehen osan duguna, irudia jartzearena, musika, bideoa, psikologa kontratatzea edo coach bat kontratatzea, Teskal realean baita ere psikologia erraminta bat erabiltze genuen bere garaian, txalak edo kafe individualak, eta abar, bai? Batzuk azaltzera pasatu aurretik, gustatuko litzaidake komentatzea 2 edo 3, bai? Egoera bat, jartzen dudanean kontratar psikologo coach, bai? Eta beste adibide bat, nire helburua da gaur, nire bizitako esperientziak soi azaltzea eta balio baldin badizu etorkizun batetan, ni oso pozik, bai? Real Unión, 14-15, 2014-2015. Playoffa egin genuen, baina playoffa iritsi ginen egoera kurioso batetan. Ligako azkeneko 4 partiduak galduta. Kurioso da, ezta? Osea, playoffa egitea, danak zoratzen, baina azkeneko 4 partiduak galduta. Aurretik bizi izan genuen olako turmalet bat goraka, Copa Federazio erabazita, Real Madrid erabazita bar, eta gero beraka, bum! Eta playoffera iritsi ginen, 4 partidu, ligako azkeneko 4 partiduak galduta. Eta taldeak konfidantzari gabe. Aste horretan, egin genituen 2 gauza, aipatzen dizkozuet orain, esperientzia moduan, eta balio baldin badizue zerbait ikusten baldin badizue, aurrera. Hasi nintzen bueltaka, eta ikusten nuen taldeak konfidantzari gabe zegoela. Zer egin dezaket, o zer egin dezakegu, hobeto esan da. Eta bat izan zen coach batekin kontaktatzearena. Itzegin da, nahi kluaren inguruko batzuk itzegin da zeuden, aurretik coach batek aurreko urteetan lan konkretu batzuk egina zituela Real Unionen. Urte horretan ez zegoen egonda, baina esan nuen, puede ser la buena. 4 partidu galtzen, playoffa, UCAM Murcia, zer egingo du, coachari deitu nion. Eta esan nion, nik uste dut behar dugula coachak normalean, ez dakit, nire bizipenak coacha eta psikologikiko da coachak momentu puntual batzutan dosis bat edo txute bat emateko oso onak dira. Psikologoek agian epe ertain luzera begira lana egiten dute jokalaria eta taldearekin. Eta esan nion, argi eta garbi, nire helburua da zuk taldeari, txute bat sartzea, iganderako partiduari begira, goaz goiti bera, eta nola edo ala markatu nahi dugu aldaketa hori, ezta? Eta hala egin genuen. Egun horretan egin genuen partidua arratsalden zen, igande arratsaldean, konzentratu ginen goizean hotel batetan, coacha etorri zen, orain jakingo banu orduan, esperientzia jakingo banu,
aurreko egunean egingo nuke, 24 ordu lehenago, bai? Baina, bueno, etorri zan goizean hotelerako atxa, sartu zigun denoi txute bat, jota ateratzen zarela gelatik, vamos, eta, bueno, balio izan zuen, nik uste dut baietz. Zer egin genuen? 0-0 egin genuen Irunen. Baina hola gindua zen, eta behintzat tortillari buelta emateko edo gelditzeko balio izan zuen, ezta? Eta, bueno, zuek horrelako egoera batetan baldin bazaude, nire iritzian koatzen lana zute emozional bat ematearena hor dago baita ere. Eta kasu horretan zer egin genuen. Azaltzen dizuet, egoera antzekoa batetan bazaude. Gaina atezaina realak sedituta zegoen, ni moduan. Jontena zen atezaina. Da Xixao Termin suplentea, momentu horretan. Eta zalantzan nitun. Aldatu atezaina, bai, ala ez. O sea, un portero que ha jugado toda la liga, llega el playoff, le cambio o no al portero. Aste guztia horrekin jotake bokoatxarena, eta atezaina aldatzen dut edo ez. Ez nuen ondo ikusten, claro, bestela ez nuen zalantzari izango, ez nuen ondo ikusten. Eta zalantza, jode. 18 partidu jolastu ditu, eta orain atezaina aldatu behar du playoffean. Nik eukin nuen reflexioa, etorri zitzaidan izan zan. 39. jardunaldia izan baldin bazan, zer egingo zenun? Esan nun, aldatu. Aldatu genuen. Denboraldi guztia, atezain batekin jolastu, playoffa iritsi, eta cambio de portero. Eta reflexioa izan zen hortik. 39. jardunaldia izango baldin bazan, aldatu gozen un atezaina? Bai, orduan aldatu. Kasualidadea, Xixao Termin, playoffeko honena izan zen. Gero berea utz bategatik sartu ziguten gola, baina eliminatoriako honena Xixao Termin izan zen, eta jontena me quería matar, normala den moduan. Baina, bueno, egoerak, esperientziak, eta erreflexioak, ezta? Gauzak gestionatzeko eta egiteko. Eta, bueno, nik aipatzen dut baita ere orain, gero hartara orain komentatutakoa, gero komentatu beharrik ez. Denboraldian zehar, hemen ari naiz kafe individual hauen inguruan, denboraldian zehar gustatzen zait jokalariekin jokalari bakoitzarekin minimo 2 kafe hartzea. Normalen instalazioa bertan, aurten Mareon, aurrek urtean Galen, baina kafe bat hartu, 2 epokatan bat, abuztua iraila eta otsaila martxoan 2. Kafe hauek helburu desberdina dituzte jokalarien hitz. Denekin, Denekin. Lehengoa abuztua iraileko kafe horrek dauka helburu bezala jokalariari beste denbora bat, beste une bat, beste leku desberdin bat ematea egunerokotasunetik aterata, hau da, zelaian, presioa, ariketa, pan, denbora, pan, hortik atera, eta jarri mano en mano jokalariarekin, eta aurrez aurre, ordu laurden bat, ordu erdi, alkarri, nik uste dut, entrenatzaile batek jokalari bati eman behar dion, osor dion, une bat dela, denbora bat dela, leku bat dela, hitz egiteko. Guk lehengo kafean hitz egiten duguna da, gertutasuna adierazteaz aparte jokalariari, jokalariak berak ze helburu individual duen, taldeari ze helburu jartzen dion, bere hobekuntza plana zein den, áreas de mejora y áreas de fortaleza, bai? Horren inguruan, 20 minutu ordu erdi bat. Jokalariek asko eskertzen dute denbora hau. Osea, zelaitik kanpo, lasai, aurrez aurre, elkarri begira, eta abuztua eta irailekoa, gertutasuna adierazi, esan zure telefono 24 ordu irekita dagoela, eta hortaz aparte, bere helburu individualataz hitz egin, bere helburu kolektiboataz hitz egin, bere areas de mejorataz hitz egin, eta bere punto fuerteetaz hitz egin. Hitz egin eta idatzi. Eta firmatu.
eta bakoitzari kopia bat. Jokalariak ematen du eta nik ere ematen dut. Eta bigarrengo kafea, otsaila martxoa bitartean, zertarako, kuerpo teknikoak edo talde teknikoak jokalariari berare denboraldiaren balorazio bat egiteko, lehenengo puntua. Bigarrengo puntua jokalariak hitz egin dezala taldearen dinamikataz, zer aldatuko luken, zer egingo luken gehiago, zer kenduko luken gehiago, horrek lortzen duzu jokalaria bera ere parte izatea dinamikarena. Eta hori ere, eta baita ere galdetzen diet, hau oso diskretua izaten da, noski, beraiek entrenatzaile papelean jarri. Pentsatu arazi jokalari denak taldekoak ondo daudela, eta amaikako bat idatziko luketen. Eta normalean gehienak idazten dute, amaikako hori. Osea, bigarrengo kafearen helburuak izaten dira, jokalariari adierazi talde teknikoaren aldetik bera nola ikusten dugun, berari galdetu, zu entrenatzaile esango bazinan talde dinamika honetan zer aldatuko zenuke, zer egingo zenuke gehiago, zer kenduko zenuke, eta amaikako bat idatzi arazi. Horrekin baita ere jokalaria parte sentitzea lortzen da, eta nik uste behintzat kafe tertuli hauek normalian instalazioan bertan, naiz eta zelaitik kanpo izan, ondo etortzen direla jokalariarekin. Hor azkenean, jokalaria eta entrenatzailea baina gehiago daude bi pertsona. Eta izotz hori puskatzea eta alkarri gauzak adierazteko unea esatea, eta guk aurten ere, jokalariek esandako gauzetatik, eguneroko dinamikan, 3 edo gauz aldatu ditugu. Adibidez esaten ziguten gimnasioko prebentzioa eta zelaiko prebentzioen artean denbora gehi ezagola, aldatu dugu, ez dakit zer, aldatu dugu. Eta entrenatzaile batek 16 jokalari edo 17 jokalariren amaikakoak dauzkanean informazioa jasotzen du. Ez du ematen, baina informazioa jasotzen du. Nik momentuz urte askotan egin dut hau, jokalari batek bakarrik esan dit, bizten nik ez dut egingo, amaikakoa, hori zure lana da. Beste guztiak busti dira, bai? Esperientzia bezala. Bai, eta bueno, niri pentsatu arazten nauten esaldi desberdinak, ez da, reflexionara ematen zaituztenak eta abar, gaur egun interneten pila bat daude, eta hau adibidez, aurten erabili izan dugu Sporting Atletikoko aldagelan, bai? Eta niri bintzat esaldi hau asko gustatzen zait, identifikatzen naiz pila bat, eta, bueno, diona, ez da, pesimistak basoa erdi gutxik ikusten dutela, optimistak basoa erdi betete ikusten dutela, eta, bueno, enprendedoreak uraren bila joaten direla, ez da? Eta nik uste du, entrenatzaile bat eta bere jokalari taldeak uraren bila joateko jokara hori izan behar dutela, eta niri bintzat asko identifikatzen hauen esaldi bada, eta, bueno, aurten, erabili dugu aurten Sporting Atletikoko aldagela barruan erabili eta identifikatu gara esaldi honekin, bale? Eta txapa hau pizkat mozteko, egingo duguna beste bideotxo bat ikusi, 2008-2009 garren inguruan, ikusten ari zaten bezala, anez botatzen nire esperientziago, gure esperientziak gestioan eta motivazioan ikusten duzu bezala ez gara itziten, teknika, taktika, fisiko, eserrez, nahi nuen bakarrik hitz egitea gestioa eta motivazioaren inguruan, eta orain jarriko dugu bideo bat, leheno esan dugun azalpen emango du leheno bideoaren zergaitia, bai? Lagunak 2008-2009 urtea. Azkeneko jardunaldian iritsi zinen, eta zegoen aukera izateko txapeldun edo bosgarren. Irabazte baldin genuen txapelduna ginen, eta galtze baldin genuen bosgarrena ginen. Behitu aldea, o txapeldun, o playoffetik kanpo. Playoffa orduan egiten zuten bat bi hiru lau, lehengo laurek, eta galtzen genuen, segurazki playoffetik kanpo. Eta irabazte baldin genuen txapeldun matematikoki. Egoera kuriosoa zen, Beñatek bizi izan zuen. Gogoratzen naiz orduan aurreko larun batean irabazi genuen eta Beñat Azpeitiko kaleetan
Kopa del Rei kantatuz urrengo urtean kopa izango genuela, txapeldunak kopa jolasten zuelako eta nik esan nion, bainat, isilik egon zaitez, humiltasuna eta lana, ezta? Bueno, kontua da, azkeneko jornalduna dea Portugaleten zan, eta irabazien genuen eta txapeldun atea ginen. Eta hala zan, galdu izan genu, 5. gelditzen ginen. Handik, astebetera, playoff, sosketa, denak sosketa ikustera. Ba, egizu esentzan gure helburua. Baina, esentzan gure helburua. Abioi hartu eta islatera joatea. Benetan. Txapeldun atea ginen, cuando no era el objetivo, ni hasta gutxiago ere, playoff basan kristonaia, eta txapeldun atea ginen. Sosketan, helburua abioi hartu eta hotel batetara konzentratuta joatea. Zein tokatuko zitzaigun? Gertuenekoa. Torrelavega, Cantabria. Ni hotel, ni nada. Directos al campo. Abola da, baina, bai ala ez. Mallorcana nahi genuen joatea. Ez zitzaigun tokatu. Cantabriara, Torrelavegara. Joan ginen Cantabria, Torrelavega, bat eta utz galdu genuen. Han, 7.000 lagun. Revilla presidentea partiduan. Guretzako lagunak, 200 lagunen aurrean jolasten ohituta, de repente 7.000 lagun. De hecho, urte horretan, los cocos del sorteo ziren Torrelavega eta Real Oviedo. Terceran segun. Behiok ziren los equipos con más presupuesto ziren Torrelavega eta Oviedo. Ba, guri, toma. Gertu eta gaina uno de los cocos. Han, galdu genuen bat eta utz. En Torrelavega perdimos 1-0. Eta sentsazioa izan zan nik uste taldearena guaino hobeak zirela. Que eran mejores que nosotros. Bai, hori izan zan sentsazioa. Eta asteleneko txarlan, jok nik, guk talde tekniko bezala jasotzen dugu mezua jokalarien gandik, da guaino hobeak dira. Mezu hori jasotzen dugu. Hori izan astelena. Asteazkena, Barcelona, Manchester United, Roman. Inor enteratu gabe, Guardiola jartzen du bideoa. Ostiralean, gu larumatean jolazte genuen bueltako Azpeitin. Ostiralean arratsaldeko 4etan lagun batek deitzen dit. Irakurri dezu marka? Ez, zeba. Eta markan jartzen zuen nola Guardiolak jarri ziren aldagela barruan La Conquista de Roma. Osa, jokalariak sartu ziren zelaira beroketa egitera, beroketa egin zuten eta barrura sartu zirenean un vídeo de 10 minutos de La Conquista de Roma con música, zineman egongo zirela. Egin behar dugu horrelako zerbait. Ostia, esan nion, ekaitz, bihar daukagu partidua. Egin behar dugu. Ba, ostila arratzaldean entrenamentua bukatu, iluntzeko 10etan, partidua zan urrengo egunean, eta batez ere oinarrituta taldeak ikusi zuela aurkaria gu baino hobeagoa zela, osea, bideoa egiten duzunean baita ere, helburu batzu jarri behar dituzu eta zabatzu jarri behar dituzu, ezta? Pauta batzuk. Ba, oinarrituta, jokalariek esan digute aurkaria gu baino hobeagoa da. Motivazioa egongo da, 3.000 lagun Garmendipen, egongo da a tope. Zer egin behar dugu, ba, bideoaren helburua izan zen tocar la fibra al jugador. Jokalariak negarrez atera zitzatzela zelaira. Da egin genuen prosimendu berdina. Larunbat goizean, gurasoak bilatzeko jokalarienak, zer egin genuen? Ostia, bat karnizeroa, a la carnicería. Ostia, besta la peluquera, a la peluquería, grabatzera. Mikel Abaka eta Mikel Aramburu, Realeko jokalariak, grabatzera. Mesua botaz zatela. Zer egingo dugu gure musika, gure kantua zutagarren jotake, ez dela oso nobedadetsua, hori izan gure musika, hori jarriko dugu. Eta jokalariak negarrez atera daitezela zelaira. Helburu horrekin egin genuen bideoa, oain ikusiko duzue, 5 minutukoa. Bai, eta aipatzekoa, baita ere ikusiko dituzue, urte horretan, han bat eta utz galdu genuen, urte horretan, Garmendipen lortu genituen emaitzak, ematen zigutena baita ere, pasatzea. Eta bestaldetik, David Mobila, entrenatzaileak, lagunak futbol taldearegatik esan zituen hitzak, baita ere bideoan daude, bai? Eta ikusiko dugu bideoa, motibatzeko kasu honetan. Eta egin genuen sistema berdina, jokalariak etzekiten ezer, atera ziren berotzera, 25 minutu falta zireranik barrura, dena, berotu behar dugula ez dakiz, sartu ginen, aldagelan jarri ginen horrela, eta bideo bota genuen.
Bueno, bideo honekin lortu nahi genuen, lortu genuen. Jokalariak bideoa bukatzen izan neurrian, entonces todavía se llevaban los tacos de aluminio, estaban así. 5-6 jokalari negarrez, eta atera ginen como aviones, bai? Ez genuen bukatu como aviones, baina atera ginen como aviones. Bideo honen, bueno, eta orain Josuk emate baldin badizkit 10 minutu, orain arte hitzein dugu batez ere motivazioaren inguruan eta gestioaren inguruan, talde eta jokalarien inguruan, eta gustatuko litzaidake bukatzea, atera PowerPointera mesedez. Bai, PowerPointera ez da. Bai, barkatu. Bai. Claro, dena ez da La Rosa, ez da? Arantzak ere izaten ditu futbol entrenatzailearen bizitzak. Eta orain, aipatuko dizkizuet hemen zenbait egoera aurkitu gaitezkeenak, batzuk oso berriak nik aurten bizi izan ditudanak, eta nola gestionatu eta guk nola gestionatu ditugun, bai? Bat, bigarrena, kapitainaren boikota entrenatzaileari aurre demoraldian. Nik bizi izan nuen 2014 demoraldian. Jartzen zaituztet, egoera hau, edon hori gertatu Aitor Zulaika lagununaken, 3. mailan, 2. B mailan esperientzia bakarra Sestao Riverren 2. entrenatzaile moduan Jose Luis Riverekin, eta Realaren bitartez noa Real Unionera entrenatzaile. Claro, Real Unionen urte gutxi lehenago 2. mailara igota, urte gutxi lehenago Real Madrid eliminatuta, eta abar. ¿Quién es este que no ha empatado con nadie? ¿Quién es este que no ha empatado con nadie? Hori bizitzen da, hori realitate bada. Abuztuak 10. Pretemporadako partidua Beasainen, Beasain Real Unión. Planteamendu bat jokatzeko. Lehenengo zatean konturatu nintzen, kapitaina, aquí no se puede jugar, el campo es pequeño, ez dakiz. Me cago en 10. Abuztuak 10, amistoso, Beasain Real Unión. La kapitaina, entrenatzaileari, con este que no ha empatado con nadie, cago en Dios, que yo marqué el gol de... Esango dut, bera badakita. Que yo marqué el gol de Bernabéu. Ahí, horrela. Llega el descanso. Mister, hemen ezin da jolastu. Zelai txikia da. Esaten nuen, me está tocando los huevos, pero bien. Denen aurrean, zalantzan jartzen planteamentua. Pelea de gallo, pelea de ego. Zuk esango diazu, 10 de agosto, amistoso baten jolastu daiteken, ez daiteken jolastu, eta bat. Planteamentua zan 60 minutos y luego 30 minutos. Amaika ateatzen ziren en el minuto 60. Hauek, atera ziren atsedenalditik, minuto 60, 11 cambios. ¡Oh! Esos 11 que no se enteraron de la fiesta en el descanso, pum, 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 pam, pam, pam. Joder, nik esaten, ¿cómo que no se podía jugar aquí? Zer zegoen, kapitaina me estaba retando. Igual, nire entrenatzaile moduan, eukidudan, bilerarik garrantzitsuena. Claro, uno que no ha empatado con nadie, el otro ha metido en Bernabéu, pum, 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 historial. Asteburu guztia ez nuen logikein. Partidua larun bat gauean, eta igandean ez nuen logikein. Me cago en Dios, si el 10 de agosto me están cuestionando, aparca y vámonos. Zer egingo dut, nire pare bat dei, nire referentzia ziren batzuri egin, astelenean, a las 8:30 de la mañana. Aquí, esan nion. Zuona, fulanito, a las 8:30, agal. Eta sartu nuen epaila egoten den aldagelan. Maita. Epaila egoten den aldagelan, zeudelako 14 argazki epailea kapitainarekin aterata aurreko urteetan, argazkiak.
14 argazkitan bera agertzen zen. Ba, ni jarri nintzen aurrean, berak ikusi zitzan argazkiak. Esan nion, esaten dizuet, igual nire bizitzan eukiduan bilereik klabeenetako bat kapitain batekin. Esan nion, badakit zu nortzaren, begiratu bestela argazkiak. Bi, barkoa portuan dago. Tripulantzia erabaki behar da orain. 3, jolastuko dugu nik esaten dudan eran. Zatik, zuk esaten duzun eran jolaste baldin badugu, eta gauza ondo ez baldin badoaz, el que va a ir a la puta calle seré yo. 4, eta zuk egingo duzu esaten dizuguna. Holaz, Pa. 4 minututako bilera. Badakit nor zaren. Barkua portuan dago. Zuk ez duzu erabakiko gu nola jolastuko dugun, eta 4 zuz zaude hemen ejekutatzeko, ez erabakitzeko. 4 minutuko bilera. Igual nire bizitzan eukiduan, kapitain batekin eukiduan, bilararik garrantzitsuena nire ustez talde horren ibilbiderako. Bai? Eta 2 eguneko loa kendu zidan jokalariak, behintzat hitz egin da eta aurrez aurre esan da. Boikota, hau gertatzen da, bizi izango zenuten edo, boikota, entrenatzaileari. Hau gertatu zait aurten, penalti bat jardunaldi batetan falta. Raiatik metro batetara. Bigarrengo entrenatzaileak, Azerete, lánzalo tú. Ahí viene el gallo. El gallo que la semana anterior estuvo en el Molinón con el primer equipo y fue capaz de discutirle a Cote quién iba a lanzar la falta en el Molinón. Hau, egia da, Aurreko astean Molinonen tipoa, con 18 años, tuvo de decirle a Cote, Cote, la lanzo yo. Eta Cote dice, vete de aquí, la lanzo yo. Ba, tipoak urrengo gunean segin zuen filialakin. Berdina, bigarrengo entrenatzaileak esaten du, Azerete, lo lanzas tú, y va el gallo, y tira el gallo. Me cago en 10, esan nuen. Esto hay que corregir. Hartu nuen urrengo gunean, eta nahi eraman nuen esaldi bat prestatuta. Sartzeko berari. Tú con el pan de mis hijos no vas a jugar. ¿Qué pasa, mister? Tú con el pan de mis hijos no vas a jugar. Ez zuen, berangan efektu eki zuen, bere lagun minarengan ez, claro, berari zanion. Urrengo astean, bere lagun mina, provoca un penalti, y como sea Levín, coge el balón y lo tiro yo. Kasu honetan nik, Azerete, el penalti lo lanzas tú. Azerete, el penalti lo lanzas tú. El tío este, ¡pum! Horrela botazion penalti, baloia, a su compañero de equipo, así, ¡pum! Con bote. Azeretek zer egin zuen penaltia, fallatu. Me cago en 10, me cago en 10. Urrengo gunean, bilera, ja, claro, 2 astetan, 2 jokalari. La doble DA o la doble EA. Idatzeko dizuet, nik erabiltzen dudalako hau delako. Jesus. Niretzako hau da klabea. Guztiaren oinarrian, gestioan. Karo, filial batetan, nik uste dut helduetan ere bai. Eta honekin bukatuko dut, hor sortzen diren arazo askoetako batzuk nire ustez horrela bintzat helarazi nidelako jokalariei. Zer da hau, la doble DA, EA? Hau da, cuerpo técnico, hau da, jokalariak. ¿Quién dirige? El cuerpo técnico. ¿Quién decide? El cuerpo técnico. ¿Quién enseña?
el cuerpo técnico? ¿Quién exige? El cuerpo técnico. ¿Quién ayuda? El cuerpo técnico. ¿Y quién alienta? El cuerpo técnico. Jugadores, primero, estar disponible. Segundo, ejecutar. No vayáis a la D. No vayáis ahí. A, autoexigencia. Ayuda a los compañeros. Talde batek nire ustez, eta ematen du, gero sortzen dira beti. Eta da, hau garbi ez dagoelako. Zaitik jokalariek, adibidez, hau azaldu ondoren, dirección, decidir, enseñar, exigir, ayudar y alentar, ez dakite askotan, entrenatzaile horren gainetik ere, beste batzuk daudela. Eta haiek ere esaten dutela. ¿Por qué ha tirado fulanito el penalti? ¿Porque se le ha puesto aquí? Aquí no hay dirección de equipo. A mí también me valoran, Sanión. Si tiras tú y lo fallas, a mí me van a decir, sí, hemen dut dago taldearen direkzioa. Nork erabakitzen ditu gauzak? Claro, hori ere ikusarazi behar zaio jokalariari eta taldeari. Zergaitik, eta honekin bukatzen dut, eta doa nire ustez klabea sortu daitezkeen arauzoi aurre egiteko. Zergaitik, gizarte gero eta egoista batetan gaude. Zenbat afari egiten dira gaur egun taldeetan? Garai batetan aldean gutxi. Eta afariak nola dira? Gizartea, hau onartu behar da. Gizartea gero eta egoistagoa da. Jokalariak gizartearen parte dira, taldeak gizartearen parte dira, gero eta egoistagoak. Gero eta arazo gehiago gestioan. Bai? Eta gestio horretan jokalariak osatzen duten taldea ondo bideratzeko, nire ustez, egunero arbelean eduki beharreko lema bat. Dirección, decidir, exigir, enseñar, ayudar y alentar. Estar, ejecutar, aprender y autoexigencia. Eta hau garbi baldin badaukat taldeak, nik uste gestiorako, egunerokotasunean sortzen diren gestiorako, igual, Real Uniko jokalariari ere, hau esan behar nion, beste era bat erabilduenen egunaretan gestionatzeko. Baina, hau izan da guztia, eta, esan bakarrik nire helburua izan dela badakit horrelako txarletan asko teknikaz, taktikaz hitz egiten direla, gestioa eta egunerokotasunean sortzen diren arazoak edo horiek nola gestionatzeako orduan, idea batzuk hartu, balio baldin badizuete aurrera eraman, eta ez da egiten, nire iritzia, baina hauek egunerokotasunean gertatzen diren gauza dira, entrenatzaile bati. Kapitainaren boikota, plantilla zatituta egotea, jokalari bat psikologikamente gaizki egotea, penalti eta faltaren abota duela. Hau, bai. Ez. Kaldera ona. Gero eta gehiago, gehienek bai. Batzuk galdetzen duete, mister, ¿me puedo poner a mí mismo? Si no te pones a ti mismo, me lo estás poniendo a huevo, esaten diet. Gehienek jartzen dute. Eta horretan ere tendentzia da, geruta gehiago. Geruta gehiago, lelena jartzen dute bere burua. Lehen ez hainbeste. Nik uste dut, esan dugunaren hildotik, ezta? Egoismoa eta itxutasuna 12 urtetatik representantea, eta gauza aldatzen ari da, gizarte aldatzen ari da. Eta horren aurrean gestioak ere aldatu behar dira. Gertatu zaizkigu bi hauek baita ere aurten. 5. eta 6.
Bosgarren aipatzen dut. Aurten, Asturiaseko terceran, egon gara bi talde, Llanera eta Sporting Atletiko nahiko amaiera arte, 5 partidu falta arte, leian, ezta? Llanerak bentaja kentzen zigun, 6 puntu, 7 puntu, eta aste santutan jolastu genuen Llanera Sporting Atletiko. Entre comillas, final txiki bat. Galtze baldin genuen, ja Llanera zen txapeldun, empatatu eskero baita ere, irabazte baldin genuen jartzen ginen 3 edo 4 puntutara. Partidu oso garrantzitsua. Apirilak 30, aste santutan. De hecho, hemen badaude bi present, han partidu hori ikustera joan zirenak. Euskal Herritik, partidu hori ikustera 25 lagun joan ziren. Imaginatu. Euskal Herritik, partidu hori ikustera 25 lagun. Hau egia da, fue hasta la señora la lavandería, fue a ver el partido. Egia da. 1000 lagun, bederatzireun 1000 lagun partidu ikusten. Bagizu nortzuk etziren joan? Taldeko bi jokalari. 2 jugadores que desde 15 de julio han estado en la dinámica del Sporting Atlético, llega el día de, iristen da finala, ez daude konbokatuta, y no van ni a verlo. Nola gestionatzen duzu hori? Ordu erdira, ez zegoen bidaia, lau orduko bidaia atzan, Ordu erdi, Astoria txikia da, Ez ziren joan, Euskal Herritik 25 lagun zan ziren. Eta uztailaren 15-etik egunero entrenatzen dauden bi jokalari, partidura ez ziren joan. Nola gestionatzen duzu? Soluzio ona izan daiteke, beste bat pentsatu nun eta egin nun. Nik esaltzen dizuet zer egin nun. Konturatu nintzen, zein nintzen joan. Ziurtatu nun delegatuakin. Zatik delegatuari abisatu behar diote, etorri direno ez. Carlos, este han estado en el partido? No, no han estado. Vale. Urrengo eguna, astelena, entrenamentua. Normal. Entrenamentua normal. Beraiei beste bezala, exigitu, pan. Partido de entrenamentua bukatu zen. Entrenamentua normal, Normal. Beraiei eman beharrekoa, entrenamentua hartu zen, eta etzen neun kaferik. Un rapapolvo, hartu nituen biak, 100 metro zelaiaren marra batetik bestalderaino, ni aurretik eta beraiek atzetik. Pentsatuz esaten pixkat. Bestaldera genenen, eseri, lurrean, jarri hirurak eta botanien bat. Eta mezua izan zen, erakutsi didazue batez ere, zuen ipurdia bakarrik inporta zaizuela. Hori izan zen nire mezua bereekiko. Nik erabakik behar banu, zatik biek zaukaten batek fitxa esportintzekoa eta besteak juvenilitakoa. Nire erabakia ez da bakarrik. Nik erabakik behar banu, zuk eta zuk Sporting Atletikoren dinamika galdu duzuen. Urte guztirako. Klubak pentsatzezun ni ez nitzela konturatu, bi falta zirela. Klubak ez. Zuzendaritza taldekoak. Entrenamentua bukatu zen, igo nintzen, lanera eta Aitor, ¿sabes que ayer Marcos y fulanito y fulanita que no han ido al partido? Joder, como que no sé. Ah, ¿ya lo sabes? Sí. ¿Y cómo has gestionado? Tal. Vale. Klubak erabakizun dinamika galtzea 15 egunetan. Nik esan nien, nire mezua izan zen, niri irakutsi dazue, zuen ipurdia bakarrik inporta zaizuela. Eta bi, nigatik izango balitz, Sporting Atletiko dinamika galdu duzue. Klubak erabakizun 15 egunetan galtza dinamika. Gestionatzeko beste erabat. Batek, lurrean eseritzerako, barkamena eskatu zian. Bestea se puso gallo. Zede kontua esan, el que se puso gallo, partiduaren aurretik 12 mezuat idatzi ziala. Mister, tengo la obligación de ir. Ez nion erantzun, logikoki.
Zati, ya hasi nintzen berotzen, ez nion erantzun. Es que yo ya te escribí. Joder, chaval, desde el 15 de julio estás aquí en la dinámica, llevamos 250 entrenamientos, ha venido gente del País Vasco, 25 personas, ha ido la señora a la lavandería a ver el partido, ¿y tú no vas a ver el partido? Solo te importas tú, tu culo. Hauek gertatzen dira egunerokotasunean, ¿vale? Este galdera. La última dices, ¿no? Yo te digo una cosa. A mí me enfadó, no me afectó. ¿Te enfadó? Sí, me enfadó. Como creo que es lógico que dos chavales que están desde el 15 de julio a los 10 meses no vayan a ver la final. Me enfadó. Afectar no. De hecho, el entrenamiento fue, o sea, como siempre, corrigiéndoles, animándoles, como siempre. A mí no me afectó, sí me enfadó, no me afectó. Y mira, te voy a decir una cosa, me relacionó con otra cosa que me pasó tal, y el cómo lo gestioné entonces y aprendí también. Vale, termino. Que es similar. Año 2000, mi primer año como entrenador 2004-2005, siempre se aprende cosas. Lagunonak, Real Sociedad Juventus en Anoeta, Champions. Y un jugador me dice, Aitor, voy a Anoeta a ver el partido, no voy a entrenar. Algo similar, aunque no es lo mismo, similar. Aitor, voy a Anoeta a ver el... ¿Me das permiso para ir a Anoeta? No, yo también soy socio y no voy. Él no vino a entrenar. ¿Cuál fue mi decisión? Domingo no juegas. ¿Sabéis lo que me dijo? Mi primer año, el presidente, que un consejo que yo para mí, por lo menos, Aitor, el equipo, o sea, el error de un jugador en el rendimiento del equipo no se tiene que notar. Pues le tendrá que caer una sanción disciplinaria, económica o lo que sea, pero que en el rendimiento del equipo no influya. Y le cogí el guante. Pero era un equipo de rendimiento. Estamos hablando de fútbol base. Y si es por mí, esos dos jugadores pierden la dinámica del Sporting Atlético. Así como ganas por méritos, también te pierdes por deméritos. Diferencia, rendimiento, primer equipo o fútbol base. En aquel entonces, el presidente me dijo a mí, José Mari Izaguirre, Aitor, creo que te has equivocado. Creo que la sanción al jugador debe ser económica o disciplinaria de otra forma, pero un error suyo en el rendimiento del equipo no puede afectar. Y le cogió el guante. Aprendí aquel día también algo para la gestión. Esta vez para mí era diferente, porque es fútbol base. Y termino con esto, Josu, porque hemos vivido, y esto sí que aquí creo que es impensable, pero allí nos ha pasado. Un jugador del filial va al primer equipo, está conviviendo 4 meses con el primer equipo, y ¿sabéis por qué ha bajado otra vez después de 4 meses? Los propios compañeros le han hecho así. Así como tú le tienes que enseñar a un jugador soluciones técnico-tácticas, soluciones de cómo solucionar en el campo y tal, le tienes que enseñar, oye tú, cómo va la vida, cómo va el vestuario profesional. O sea, para mí es un error tan grave como que no vaya físicamente bien o como que no vaya tácticamente bien, que a un jugador de filial, edad juvenil, último año juvenil, que sube al primer equipo profesional y que los propios compañeros le hagan así. Error fundamental del club. Y por eso para mí es diferenciación primer equipo o fútbol base en la gestión. Hasta ahora, eskerrik asko.